4.3 zeregina. Atzera elikadura ebidentziatu. Egilea Gaizka Larraona Orbe. Atzera elikadura digital eraginkorra. Bi adibide praktiko. Kaixo. Bideo honetan, atzera elikadura digitala nola eman daitekeen azalduko dut. Bi adibide praktiko erabiliz. Benetako adibiderik ez dudanez, egoera errealetan oinarritutako simulazioak sortu ditut. Helburua da atzera elikadura digitala modu eraginkorrean nola aplikatu daitekeen erakustea, tresna desberdinak erabiliz. Lehenengo adibidea, idatzizko atzera elikadura. Jarduera mota, DBH-ko ikasle batek egindako problema bat. Tresna, Google Classroomeko dokumentu batean iruzkinak. Nori zuzenduta ikasleari. Azalpena, dokumentuan bertan iruzkin zehatzak gehitu ditut, lana aztertuz. Hemen adibide bat planteatu dut ikusteko nola egin daitekeen dokumentu batean. Ezaugarriak. Orekatua, ona gehiago betzekoa, zehatza, deskribatzailea, erabilgarria. Abantailak. Azkarra eta argia da. Ikasleak nahi duenean berrikusi dezake. Desabantailak ez da hain pertsonala eta batzuetan hotzagoa izan daiteke. Bigarren adibidea. Audio bidezko atzera elikadura. Jarduera mota, ikaslearen aurrerapen orokorraren balorazioa. Tresna, audio grabaketa, Drive edo antzekoa. Nori zuzendua, familiari. Azalpena, audio labur bat grabatuko nuke, azalpen hurbilagoa emateko. Audioan, hurrengoa esango nioke familiari. Kaixo, zuen semearen azken asteetako aurrerapenari buruz hitz egin nahi nizueke. Orokorrean jarrera oso ona erakutsi du, eta ariketak gero eta hobeto egiten ditu. Hala ere, komenigarria litzateke etxean pixka bat gehiago praktikatzea, batez ere irakurketan. Edozein zalantza baduzue prest nago laguntzeko. Ezaugarriak pertsonalagoa da, argiagoa, tonuagaitik, motibagarriagoa, abantailak, hurbiltasuna ematen du, hobeto ulertzen da. Desabantailak, denbora gehiago behar da. Ez da hain erraza berrikusteko testu modua. Ondorioa. Ikusi dugunez, atzera elikadura digitalak aukera desberdinak eskaintzen ditu, eta oso tresna erabilgarria da ikaskuntza hobetzeko. Garrantzitsuena, feedbacka argia, zehatza, eta erabilgarria izatea, eta ikasleen beharretara egokitzea. Eskerrik asko, eta agur.